egonkortasun gehiago eta gainzama gutxiago. Lanbide heziketaren lege berriaren inplantazioak gainkarga handia eragin du irakaslegoan. Bai, kurrikulum berriak inplantatu behar izan direlako, bai, ziklo berriak ditugulako, bai, kimua bezalako programak aurrera eraman behar direlako proiektu intermodularren bitartez, eta noski dualaren inplantazioa dela eta. Hori horrela, burokratizazioa gero eta handiagoa da, eta irakaslegoak daukan interinitatea lanbide heziketan gero eta handiagoa da. Horrek ez du laguntzen bat ere horrelako programak inplantatzen. Beraz, exigitzen dugu, gure lana egiteko behar diren benetako baliabideak jartzea. Oposaketak eta zerrenden kudeaketa sistema banatzea, ez egotea gauza bat bestearen menpe. Eta baita ere, interinitatea jaisteko benetako neurriak hartzea. Behar diren plazak eskainiz eta egonkortasuna bultzatu.